Energia komunitate bada, alde batetik Europatik sustatzen den tresna bada, herritarrak transizio energetikoen inplika balizateko eta ahaldundu alizateko. Forma ezberdinek hartu dauz, energia komunitate batek, gehienetan kooperatiba bat izaten da, eta bertan nagusiki herritarrek eta bestelako eragile batzuk, adibidez udalak, elkarlanien jarduten dabe energiaren inguruko aktibitate ezberdinetan. Izelik energia sorkuntza, efizientzia energetikoari lotutako aholkularitza, edo kotxe elektrikoen karga puntuen kudeaketa eta abar. Nik esango neuke transizio energetikoaren ikuspegitik Otxandiok ahulguniek eta indarguni dako zela. Ahulgunien artien, aipatuko neuke momentu honetan erregai fosilekiko herriak daukon dependentzia, ia euneko eunien Otxandiok konsumitzen den energia erregai fosiletatik dator, ez? Adibidez, gure etxe gehienetan, gure etxeak berotzen dugu gaz propanoaren bitartez, ez? Erregai fosiloa dela. Eta guzti honek, klima aldaketa bezalako arazoetan, inpaktu esanguratsu bat eukitzeaz gain, mehatxu bat etorkizunera begira, aurre ikusten dalako erregai fosilen prezizioa garestitzen joango dela. Horrek inpaktu bat zuzen bat eukial dagoelako herritarren bizitza kalitatean. Eta bezalde batetik, indargunietan aipatuko neuke gure ingurune naturalak eskaintzen dauzela aukerak, energia berriztagarri ezberdinek aprobetxa bal izateko, eguzki energia edo haize energia edo biomasa bera, eta horien bitartez gure energia beharren zati esanguratsu bat estaltzeko aukera auki aldugu. Komunitate energetiko hau jaio da apur bat herritarrei laguntzeko transizio energetiko hau egin ahal izateko. Eta horretarako asmoa daukagu herritarrei zerbitzu ezberdinek eskaintzeko. Kooperatiba sortuko dugun kooperatibako kide izango diren herritar edo jabego komunitateei zerbitzu eta laguntza ezberdinek eskaintzeko. Zertarako, adibidez, alde batetik beraien etxien efizientzia energetikoe hobetu ahal izateko energia kontsumoek murrizteko, bai berogailu kontsumo eta bai argindar kontsumoe. Beste alde batetik, sorkuntza proiektu ezberdinen bitartez, herritarrek beraien etxietan energia berriztagarriek kontsumitu ahal izateko aukera emango daben proiektu ezberdinak sustatzeko asmoa daukagu. Instalazio fotovoltaikoek edo biomasaren bitartez funtzionatzen daben berosariek eta abar. Eta ja aurrerago, kotxe elektrikoaren garapena fase aurreratuagoetan dagoenien, bai kotxien karga puntuek eta horrelako ekimenak egiteko asmoa badauko.